Bueno, IAZ-ren proiektua aurkeztuko dizuegu, Asier, Imanol eta Oier gara, eta proiektu honen helburua izan da gehien bat prospektiba bat egitea merkatuan adimen artifizialdeko erramientak ikusteko eta instalazio termikoen diseinuan alako chat GPT bezalako programa baten biabilitatea edo zer dagoen ikustea. Aurkezpen honetan lehenengo hasiko gara adimen artifizialaren hasierako kontzeptuekin. Adimen artifiziala oso kontzeptu zabala da eta guk ikusi duguna prospektibaren ondoren izan da sistema experto edo sistema adituak programatutako kodeak direla gehien bat daudenak merkatuan eta gero baita ere machine learning antzeko programak ere gero eta gehiago edatzen ari diela, machine learning hauek azken finean izango lirateke programak nun datuak erabiltzen dituzten entrenatzeko eta sarrera datu batzuek sartu eta gero posirterako datu batzuk aurkezten diguzkizkigutenak. Machine learning hauetan parametro pila bat behar dira azken finean kalkulo edo programa horiek aurrera eramateko. Esan duten bezala, ChatGPT antzeko sistema hau, gure helburua zen, modelo arkitektoniko bat hiru dimentsiotan sartu eta gero, irteerako instalazioaren modelo bat jasotzea. Zer ikusi dugu? ChatGPT testuekin lan egiten duen bezala eta oso edatua dagoen bezala, olako programa batek dauzka alako arazo batzuek. Alde batetik beharko genituzke datu iturri asko, momentu honetan ez dagoenak, eta gaina datu horiek diagramatikoak dira edo ez dira tekstuak bezain aberatsak. Eta gero dago baita ere, diseinu on edo txar bat juzgatzea oso zaila bela eta akatsak saihestea. Orduan, konklusioa izan da, momentu honetan ez dagoela merkatuan horrelako programa bat. Hori bai, instalazio termikoen eremuan, badaude kontrola eta regulazioa lantzen duten programak, optimizatzeko gehien bat erabiltzen dienak, machine learning antzeko programak, mantentze prediktiboa laguntzeko ere, badia duten machine learning programak ere gero eta gehiago dira merkatuan, eta instalazioan diseinuan, jorratz nahi dena da gaien bet prozesuen automatizazioa eta diseinuaren prozesu zehatzak aurrera eramaten dituzten sistema adituak. Beste gauz bat, aipatzekoa da BIM, BIM ereduak edo BIM metodologiak, gero eta datu testu inguru zabalagoa gehitzen diola instalazio termikoen diseinuari eta garai bateko bi dimentsioetako planoekin edo diseinuekin konparatuz, inteligentzia artifizialak daukala erraminta oso on bat BIM ereduetan. Geometriaz aparte, hiru dimentsioetako geometriaz aparte, dauzkagu hainbat materialak, hainbat informazio ereduari dagokiona. Eredu tipikoak, espazio motaren asignazioa edo zonifikazioa, eta difusoien layouta baitare, ikusi ditugu. Espazioen asignazioa, zonifikazio termikoa egiteko, bi ereduak erabiltzen ditugu, eta sistema programatuak dira, gauz, zehatz batzuk egiteko, hau da, datu entrenatzailerik gabekoak. Eta gero, difusoren distribuzioa, tutueriak eta konduktuak eta non ubikatu, horiek ere sistema adituak daude merkatuan, lan hori egiten dutenak, baina geroago ikusiko ditugunak. Bukatzeko zati honekin esan, sistema aditu hauek eta lan zehatzak egiten dituztenak, behin ere ez dutela saihestuko gizaki, ingeniari edo teknikoen beharra. Azkenean, badago hainbat tarea egin beharrekoak guk gizaki bezala ez, eta eraikuntza sistema desberdina daude, eta badaude gauza asko programa horiek egin ez dizazketenak. Orduan, guain jarraituko dugu urrengo zatiarekin. Kaixo egunon, bueno, esatea bai, proiektu honen barruan, ekosun proiektu den bezala, indegula
gaian inguruko zaintza teknologikoa, bai, eta ikusi dugu, bueno, emaitza ezberdinak egu ditugu elkarrezketa ezberdinetan, adibidez, egun gara IP 21-eko gorkalearekin, eta berak, ba, aurkeztu zuzkun nola iru, reun deruro gehi graduko argazkiak Revit diseinuakin errazinatzeko software bat zekena propioa, Revita, bai, eta zain zeban, ba, gondikan, urrengo pausua zekala inteligentzia artifizialekin hau hobetzea, eta berak izan zeban, inteligentzia artifiziala daula oso orokortuta, ero dala pixkat buma handi bat daula gauza oso orokorretan, ez? Ba, Imanolek esan duen bezala, testuzko sarrerekin, promptekin, ba, irudia garatzeko, ero testua garatzeko, ero testua laburbiltzeko, baina ja gauza konkretu, espezifikotan, arkitekturan eta instalazien diseinuan, ba, zeula hondikan zala sartu eta ikusten zala, ba, urrengo pausua gora izango zala. Ez berdina esan zuzkun gorka naberanek, bioliatik, ez dabe erabiltzen inteligentzia artifiziala momentuz instalazioen diseinurako eta, bueno, ba, dabiltza mantenuko softwarea eguneratzen eta horrekin bastante lan dakela. Bai, ikusten zeban, hundikan euren kasuan be, ezala iritsi momentua, baina beste iritsiko da. Eta bikontek txekuak diela inteligentzia artifizialan aplikazio ezberdinak garatzen dituztenak, bai, ikusten zeban, ez da zitornikotan, aplikabilitate asko kilikela inteligentzia artifizialak eta bueno, ideia eske begon ziren gurekin elkarrezketan, ba, esaten, ba, nola datuetan oinarrituta, ba, sistemak optimizatzeko aukera emango zuen inteligentzia artifizialak etorkizun baten. Bai, instalazio termikotan eta baita beste arlo askotan. Bale. Ingendun zaintza arlo desberdinetan, eta inteligentzia artifiziala erabiltzen, beste batzun artean, dana matrize baten jasoen duen, bai, eta, bueno, ba, gauza horrek horretan, aprobatu den duen nola posible dan, itzulpenetarako ia garatuta dauen inteligentzia artifiziala, adibidez, irudien ikusten dan, IGEN programa horrekin, eta nola, ba, guk garatutako, inglesez garatutako bideo bat, direktamente, alemenara pasatzen dagoen, tonalidade oso honakin, aretuta garatu ginen, eta oso pinta, ba, ona daka dagoeneko inteligentzia artifizialan aplikazio honek. Berdina ikusi genuen, ba, irudiak egiterakoan, adibidez irudi hau ideogramekin egin duen, eta oso erreza da, ba, prompt bat, ero eskari bat egin programari, eta berak prestatzeztu dibujo bat, zun nahi duzun erakoa. Kasuntan eskatu zuzuen tekstu hori sartzea, proiektuan izan tekstua, instalazio termikoan dibujatzen hori konpontzen da bien pertsona bat botella baten barruan, fotovoltaika pixka sartuta, eta krokiz estilo poli baten, eta ba, hau izan zen emaitza, bai? Eta oso emaitza politxak dauz, arlo honetan, baita be, ba, ahotsak sortzeko, eta baita be, ba, logotipoak sortzeko adibidez, hemen beste programa honekin. Bai, ChatGPT-en ordezko programa kompletu gau beba dauz, eta adibidez Perplexity erabili gendun, ba, instalazio termikoen inguruko bilaketa egin, eta baita be bai, ba, eskatzeko kodigoa sortzeko, eta kodigo hori gero SketchUp-en sartuta, ba, emaitzak sortzeko, bai. PDF-en laburpenerako programa interesantiak, kasuntan adibidez, ba, lortu gendun, simplifikatzea, kasuntan kodigo teknikoko HS4-an, ingendun eskatu zutzen galderak sortzeko eta galdera horrekin, ba, sortu gendun gero kajut bat ingendun, bai, oso aplikazio interesgarria. Bai, eta bukatzeko, ba, erabiltzea, adieraztea nola teknika gehiago garatuta dakar inteligentzia artifizialeko txoko bat, eta emendakazue, bertarako sarrera, edo baita behar emendakazue, adimen artifizialen inguruko tabla periodiko estiloko bat, ba, beste mila aplikazio adierazten dituna. Eta hasierre bukatuko da aurkezpena. Kaixo, egunon. Nik azalduko dizuet pixkat nola instalazio termikoen marrazketan guk egin dugun froga praktikoak. Orduan, daude froga ezberdinak inditugunak eta adibidez, hau izango litzake bat, beraz pluginakin SketchUp-ean sartuta, egin deguna izan da, iruditxo bat eman diogu, forma simple batzukin, eta berak atera ditu
etxe modelo batzuk. Kasu honetan, render komplexuak bihurtzen dira denbora gutxiko lana, lehen render bat egiteak, bere lana zeukan, arkitekto batek, sartu behar zituen parametro asko. Sartu behar zituen itzalak, sartu behar zituen lekua, eta kasu honetan asko erraztu da renderak egitea. Eta bere, ba, zera, resultatua nahiko txukuna hartetzen da. Beste gauza bat egin deguna izan da, bai Perplexity erabiliz edo ChatGPT erabiliz, lortu deguna da kode bitartez marraztea. Guke esaten diogu programari egiteko marrazki bat, odi bat, karakteristika batzukin, bere diametroa, bere kolorea eta bere forma, eta kodea usartuta esketxamen barruan, o bai autokaten barruan, o rebiten barruan, gai da ba, marrasteko. Beste programa bat erabili deguna, eta guri gehien interesatzen zaiguna, zatik BIM-ekin oso erlazionauta dagoan programa bat da Revita. Orduan, Revitak dauka bueno, plugin bat, ero sati bat, non eraikuntza bateko solairu bat ematen baldin badiogu, bera gai da, parametro gutxi batzuk eman da, proposamen bat egiten digu. Kasu honetan, hemen eskuman ikusten dezue, guk esaten digula zenbat komun behar ditun, edo nolakoa izango pixkate, o nolakoa nahi degun izatea sarrera, eta berak diseinu bat ematen digu. Batez, ematen dizkigu batzuk guk aukera dezagun. Eta gero, gainera aukera ematen digu, paretak eta pixkat aldatzeko. Beste gauza bat egin deguna, izan da, Revit-en barrenean aukera ematen digute, bueno, guke emateko elementuak, elementu terminalak nun posizionatzea nahi ditugun kolokatzea, eta gero berak proposamen batzuk egiten dizkigu. Eta gero berak programak egiten duna da, diametroak, konduktuen diametroak, eta kurbak eta berak erabakitzen ditu, eta zuk baietza ero ezetza esan dagoan, ba, berak marraztu egiten du. Orduan hemen ikuste dituzue goian egindako proposamenak, guk eman dizkigu zen makina terminal behar ditun, eta gero elementuak sarrerako eta kanporatzeko aizea, eta berak egin deguna izan da ba, proposamen bat, guk baiezkoa eman diogu, eta egin du diseinua. Hemen bideo txiki badukagu. Eta, bueno, azkenik, esatea, BIM munduan dauden enpresa askok, inteligentzia artifizialari itxoiten nahi diala, pixkat, ba, bere, bueno, etekin gehiago ateratzeko egiten duten lanari. Baina, orain dikan, ikusi dugun bezala, enpresa gehienak ez dute erabiltzen inteligentzia artifiziala zuzenean.